ondare jardunaldizek, aurrezti. Ondare jardunaldizek izaten dire urtero hil honetan diputazioen babespin edo antolatzen dugu zen ondari ezagutzeko gauza batzuk ez. Diputazioek pintzen dago gai bat bertzolaritzan lez. Pintzen dago gai bat diputazioek eta gero bakotxagotatzen dago eran bertzu. Eta, horten Bizkaiko herri askotan honako gauzak egiten dagoz ez. Guk ingo dugu ziru gauzak, hau gaurku bat. Mundun zigarre biliteko bosta urestiaren ibilitzek edo, ez direnak gaine ezaunek, hain aspaldiko dilako egin behar honda irurun urteko kasuna dire. Datorren hastien neuko duguna da, pelotaka junzan jentigaz, eurekin batera junzin, edo nobizia junzana edo andra modun junzanak, zelako bizimodu ikeban Ameriketan eta ze ikusi ban, ze topauban eta zelan ibilizan. Eta gero azkenengo, hilonetako azkenengo barrizeko nengo duguna da, Krisera jundako neska, askotan unmin, ibilizek edo horrekin niko elkarrizketetan, egin jogun dokumental bat edo. Gorkuaz zentretako, esan biotan aldez aurretik. Hau antolatzen dau, Elia Ibarko mankomuniarik eta horreztiko dala. Gu abizamen, baina eurek apur bat antolatzen duzko edana, propagan egin dara eta hori dena. Gaurkun zentraute. Haulezti beti izen da emigrantina ere bat. Hemendik beti jundan jenti kanpora. Oso itxi etorri da, eta hemendik ostera beti junda kanpora. Danok ezautzen dozue, hartzain junzinak Ameriketara, pelotari junzinak, Australiara junzin batzu. Baina hori da azkenengo 120 urteko fenomeno bat. Ameriketa estatu batuetara jundizenak, ez? Horren aurretik jutezin, Ego Ameriketara. Argentina, Uruguai, eta ondioko aurrera, Chile, Peru, eta horako leku batzutara. Gaur kontako dugu zen personak, bost taulesti arronek, junziren Chile, Peru, Kuba, Filipinak, horako lekutara junzin. Osea, guk ezautu dugu zena baino, harinauko dire. Euki biozue burun, zuen aikiten da aikiten sasoku dira. Engarron irurun urte. Lehengue da hauxe, Santiago Nareabengo Artiatz. Oin irurun urteku da. Zan, etxonetakue, nari bengue. Hemen jaio zan, jaio zan urte horretan, oin irurun urte, eta haulestina abade egon zan lehenengo, eta 7 urteaz edo, eta gero botauen bera eta beste inguruko beste batzuk, beste abade batzuk botau zituen onaxe. Hau da, Liman dagoen Elisa batera, Santa Ana. Eta Santa Ana honetan, bera zan tesorerue. Abade izetiz aparte, bera tesoreru zan. Baina antza oso persona zera zan, jenti ondo hartze bat. Eta zan apur bat, hemen inguruko embajadore modun edo ibil esan bera. Hemen ikusten duzue, todos los que han venido a esta mi amada patria y esta cuya se ha dado a conocer trayéndolos a mi casa, o sea, Perure juten zinak bere etxera dute zituen. Teniéndolos a mi mesa, jaten egon, vestiéndoles a mi costa y aviándoles en viajes. Ailegetazin Perure, bere etxera ailegetazin, eta berak, mototzen lehenengo zera, eta gero bialdu itxezituen horti ziarrez. Eta horti batzuk han medrado, aderaztu ingire, y algunos otros no, para su desgracia, o porque no han tenido fortuna o por haberles cogido la muerte. Eta hau antza egiz esan. Berak oso harman hona duko hemengo jentiegaz, da beti ondo berbaitin dago ez. Eta gero, hori baino importantiago dana eta jentik horregaitik eskatze eban, bertan itxezinak asko eta asko. Osea, jute zinara, eta batzuk aurrera itxeben, baina bestatzuk hil itxeziren. Eta itxezin horrek normalen bakarrik itxeziren. Eta horren erentzize, berak ona bialtze ban. Hemen, pentsaizue baten batek parinti dekola Perun, eta handik 10 urte enteretan da hilin jala, eta esaten dutzu oneri, zu, mesedez, poderik emoten dutzu dez, topatu persona horren erentzize eta bialdu ona, eta honek hori egin.
Eta holan kasu askotan agertzen da, gizaburuko jentie, aurreztiarrapain beste, lekitiarrape bai, inguru honetako jente askok, bera izaten dutzot, poderik emoten dutzot, anilako baten erentzizeko grau eta ona botetako. Eta inkluso berape diru botetan dago. Ez dakizelan egin da, baina Aulestiko Elizarako kaliz bat, zidarrezko kaliz bat botetan dago eta hiru alhaja. Ez dakigu zidarrezko danak, beti da zidarra. Eta beste kasu batzuetan logintzako diru bidaltzen dago. Ez dakizema, diru mila gehi edo, ez dakimit, sasoirako igul asko izin usa. Baina hori bidaltzen dago. Eta erentzia pase horretan, igul gogorrena da, 1754 hiltzen da beste aurreztiar bat, Miguel Iturrioz. Ez dakigu non guzan, bekaleko izango zen, ze bekal indaz Iturrioz izeneko irukale iruetxe edo. Eta honek bai bauken diru, honek diru asko duken. Hau abadi zan, baina zan prebendado. Esan gure dau, Limako katedralin sartzezan dirun zati bat berantzazala. Prebenda hori duke. Ba ofizizua egin, ez dakit nizu ofizizua duke, baina zan prebendado. Orduan honek euken diru pilo bat. Eta hil zan, eta erentzizan itxizitun ziderrezko 1000 pieza. Eta gizemadan, baina asko izen bidan. Eta esaten dago ziderrezko 1000 pieza horrek bidaltzen ditu bengoaren bitartez, Aulestiko Elizan gaztetako dira. Aulestiko Elizak nahi daben gauzatan gaztago aldabela. Da berak esaten dago, edo prozesioetarako erropak, edo kalizek, edo zein gauzatarako gaztago aldabela. Bialtzen dago honek bengoak diru guztiz hori, barku biten bialtzen dabe piratak eta guzelako, klaro. Eta gero Kadizera bialtzen dabe, eta Kadiztik mando biten. Mando batak bilbide bat, da beste bide bat. Eta Aulestire heltzen da diru hori, eta Aulestiko abadik erabakitzen dau, prozesioetako gauzak eta barik premin asko da dela hauxe egitea. Eta diru horregaz hauxe retablo egin dabe. Retablo hau hori oindala, pasau duko. Honen aurretik eguen beste retablo bat, lehenengo retablo zana 1006 urtine inikue Basabeko batek, Martin Basabe. Martin Basabe zan, bere zazoien antza, ona, Bilbon San Antongo Elizako retablo ibana, Bermion, Mungizen, gaur egun nintza ez da gelditzen ezer. Baina arena zan aurreko retablue eta kendu ingure be. Eta ingure gauza elegante hau. Eta iren, dirutza bakastutera. Hau egiteko, artistak etorri zin Kantabriatik. Bai diseinuei benak, bai tailistak. Honeta ja guzti da, artista Kantabropein. Eta kolori motatzen dutzen ape, da beste bat, Foncueva edo. Dana zin jantza, jente nahiko artista honak zin, Kantabriatik etorte zin urtero Durangora, eta Durangon tailar bat duken. Eta egite zituen, hemen inguruko Eliza askotarako, Santu, Kantaret eta kasunetan retablo. Gerniken, Lekiton, bada Santiago eginiko goza. Kontu da, hau egiten nebizela, eta dirutza guzti hori ikasten nebizela, Aulestiko kalin jenti geixugaz da gozigaz hilten eguela. Beste urtizan, unik diruela ziltzen ziren, eta hori da, pentsa hau egiten nebizen eta hemen kalion, txartu hori zizien. Eta gero, nareago, hau bengoa artiaz bigarren atrikidu, hau antza Aulestire etorri zan gero eta gero Aulestin hil zan. 85 urtea zedu hil zan. Eta, toksal lehenengo Aulestia, beste batera pasako. Hau bestu zu esautuko, Diego Goitiagare txana Landaburu, Garatxakue. Hemen txeja zan. Hau jesuiti izen zan. Lau mutil ziren, ez dakiz emaneska, eta lehenengo mutile geldituzan Garatxan, eta beste 3 mutilek Agale.
jesuite. Hau juntzamon ikesi ban Bilbon, Salamankan, da, zera, anaiak bai, ikesi den, sozial ikesi, anaiak. Eta kontu da, jesuite esala, Espainiako erregik jesuitea guztik espulso bizitu da. Danak botau bizitu, desegine iban Jesusen konpainizea, eta danak aldin biak zeben, eskapo biak zeben Italiara. Italiatik bueltau biziren, gero Napoleon sartu zen barriko, eta barriko aldin biak zeben, da, bueno, bueltatu. Kontu da, beran bizitza guzti bilizala batetik bestea. Zega hilean interesanti persona hau, idazle izalako, nek idatzi iban, 3 liburu idatzi zituen, euskeraz idatzi zituen, eta hau da, bueno, nidak idala lehenengo idazle hau besti, hau izen zen. Zer liburuz idazte ban, erlikinoie eta euskeri. Euki gozu kontutan, orduan sasoiko giro kulturala edo jesuita euskaldunek hemen gaztienok ezagutuko dozu ez Larramendi eta Cardaveras da, ez? Ba, hau da Larramendi, hau da Cardaveras. Beran lagun ezin. Ez Larramendi igul, baina hau bai. Hau Italian bera segon zan, eta bera seguela hilbe izan hau. Eta hau euskal literaturan, ba, bueno, gente, persona izan guratzu eta ez. Giro kultural horretan, berak eskribidu zituen sermoiek. Euskeraz idatzi zituen sermoiek. Euki gozo kontutan, orduan zazoin sermoilari hon bat zala, ba, egan ekartilez, edo zutagar, edo jaizetako konjunto aldez. Jaize zin, basikamente, zezenak, prozesinioiek, dantzarizek eta sermoilarizek. Eta sermoilarizek marketan apur bat, zeran kategorizek. Hemendik gaulestitik, Bermiotik ekarteren sermoilarizek. Urtero, 3-4 egunerako, sermoiko gorra botaten. Eta honek egiten zan, eskribidu apur bat, holan sermoiak botaten bizen ari. Euren arduri hori zan. Eta gero beste arduri edo zan euskerie. Basan orduan, bueno, ilustrazioa sartu zan eta euskeriatik arduratzen dire, honek dire garbizali dire. Esaten dabe euskeri dala jatorrizko hizkuntzie, beste berbeta guztizek euskerati datozela, euskeri garbize dala, bestik ez horren beste, eta, bueno, hor entzun izango zu askotan, Barcelona, zesan nahi dago, Barcelona, euskerati dator, edo Andalusia, Landaluzia, ez dana justifikatzen dabe hortik ez. Eta giro kultural horretan bizi izan hau. Eta horregaz batera berbak asmau egiten ditue. Adibidez honek, gure honek, asmau ditu semi-liburu, semi-legitimo eskontza barrokue, berak asmau ditan dago berbie, euskeraz eskontzarimea, eskontza barroko zarize. Seme naturala, eskontzatik kanporakue, lotezumea, loturarik ez duko numie. Seme postumo, gurasoren bat hilosteko semie, edortzumea. Edortzita dukon, giro horretan moditen dira. Konturatzen basari, handik 1 urtera Sabino Aranak ide horrek hartu egiten ditu. Eta gauza bardin egiten dago. Beste berba batuk asmetan ditu. Ez? Eurek sinistutera zorrak, ez? Erliginoiek euskeriaz lotura ondize duko. Pentsetan dabe, euskeri dala, Larramendik eta honek Cardaverasek, zerun egiten dan behar betie, aingeruk euren artin egiten dan behar betie, euskeri dala. Eta guri honek, bueno, Diegok eskribidu egiten dagoanea, jentik esaten dau zerun euskera egiten dala, baina ez da egize. Hebreoz egiten da. Da egizen antza. Kuriosu da. Gero, eskribiduan baite, esan do lehen bizi guzti bala viajetan batetik bestera. Eta bere viajik eskribidu egiten du. Idatzi egiten dauzelan urteten daren umetan aulestitik, Bilbora doien ikesten, gero handi Salamankara, gero handi Italiara, zelan bueltetan dan Bartzelonako porture, gero oinez etorten dala aulestiraino, gero bigarren viajin bezelan aulestitik urteten daben, Ziortzatik juten dan, Durango, Gasteiz, Barcelona, Barriro. Ez dago zer argitaratute, baina idatzi dana da jasota hori ez.
Eta azkenin bueltau zanin, Napoleon kenduta gero eta bueltau izin honek, eta junzan Loiolara. Eta izen zan Loiolako jesuiten kolegizioko lehenengo zuzendariz. Antza bera hor sortze zeretan da ibili izan, eta bere izen zan lehenengo direktoria. Ezingoan gauzarik askorik egin, sortureko ja 80 urtetik goren pesan. Baina, bueno, figuretan dago esan. 80 urte hazitzen hemen txan, Preguntari goguzu, pregunta, Hauzen, dio goitia baretxan. Honek bate besteuko ondoren gori. Konturatzen basari 3 edo abadik dire eta bestipe esteuke ondoren gori. Gaur egun inestak gelditzen honen familizako egin hor. Ez familizia zuzen ibintzen. Hau da beste bat, Santiagoko geasko etxea zera. Hau jaio zan 15 larro eta gizon ditu. Ke batzu bitxea. Jaio zan hementxe. Jolandan etxia. Barandako da etxia guizetez. Barandako etxia hementxe jaio zan arbine edo albainile edo alakue. Bera bigarren mutile eta abade sartu zen nago. Honek, abade sartu zen, baina honek, etzen, abade moduztaki guzelako zen, baina hau zen kantore ona. Hau izango dauleztein kantuti bizi izen dan bakar. Kanta hori joa, tenori edo zen, eta lehenengoz juntzan Bilboko Elixara, Santiagoko Elixara. Kantore ona zen antza, deskatutzen Txilera juteko. Da Txilen, egon zen hementxe. Hau da Txilen Santiagoko katedrala edo, hau zen. Eta hemen egon zen 8 urtin kantetan. Eta hemen diru iban. Ez pregunta hauzelan, diru iban. Pentsatzen dut digula beratzen etxin kantetan edo Txilen euskaldun asko eguen, utxe bada. Da neu pentsau, bautizutan, eskontzatan. Kontu da, diru botautzela, Txilen eguela ondioko, diru botautzena nahi ziri, eta agindu emotzon, haulestiko kalin erosteko terrenotxu bat, eta etxe bat egiteko berantzat, etxe desente bat. Eta eiben hausien. Etxe hau euen lekun hortu euen, hortu bat. Hortu hori da biteben agusilek, abadi, eta hor, beuen horren burun narragerako etxie, zukan abakizun neuen. Unamuneko etxinatzeko aldin egun hori. Ez. Narrageroko, Ez, narragerako etxizan, kotxik aparkotu duten diroi ba. Antxeuen etxe bat zu hartuan are gero, baina zan taberni izan. Eta hango taberneruk erabitioan hau, agusilegaz da zera. Etxe hau haulestiko budala saltzeko desietan eguen, ze zorpiloa duken. Eta emotzon ordena bakarra esan, 3 urte baino harin amaitzi eta pisu biokik ikitxienez. Bete ban, konturatzen basari, hor, uren bajantitan, deko hemen bat eta bestaldin beste bat. Ipintzen dau Fray Santiago, bere izena da bati. Eta besti, año del 1857. 1857 esan gure da, honen aurretik egibena zan, goikoitu horrize, eta aurretik egibena zan, kortaneko txie. Eta aurretik, aurreko da txie. Junzan Txiletik bueltau izan 8 urtean edo gero, Bilbon barriro plazi eskatzen dau, esaminak egiten ditu, da berak ataratzen dau, plazie. Baina, ez dakit, kantzau egiten da, dimitidu egiten da, eta barriro Txilera doia. Eta dino negozizu dugu zela Txilen, eta haritxe negozizutara doila. Eitu Txilen beste 4-5 urte, eta bueltetan da barriro Bilbora. Bilbon barriro moten dute plazie, eta hile batzutara dimitidu egiten dau. Eta esaten dau, 50 urte baduko zela,
etzan egizon diok esok esan. Agotza galdute deukola, eta berari guztetez jakola, biberen la aldea. Eta erretira hukien da. Erretira hukien da bintzat, bueno, gudak igunez bintzat. Erretiretan da, eta egin dau, erretira hauen bizitzien. Eta zeiken dago hemen, beste etxetxu hau. Hau ezagutuko duzu, Ibekasko zubile baina goratxua da peskerize. Peskerize iban berak peskan eiteko. Peskerize oin zasize janda da, baina hau etxe zendu da, ez da ondize baina zendu da. Konturatzen masai hau da, kortaneko landie, zaldizek eta goten din lekure. Hemen hau horma hori da presin hasi erie. Zeuken etxie, da etxik algun euken presa bat, arrainek eta ibil jego izango zan, da berak peskan eitek. Eta honek hemen dagozenak presako arrezi dira. Presia aportute da, baina arrezi gantxe deukoz. Egun ematen juten basari hortifiko. Eta horretan egotan, nire boia. Doen kotile hue, bueno. Dio gusta. Honen logoa bat euken, Maria Gosiasko etxea edo Kojeasko etxea. Maria hori, hau hil zanin, eskondu zan hemen eguen mediku gazte bategaz. Eta gizu izan euken Oreja Etxanik. Oreja Etxanik eta honek Mariak eukizituen hainbet, baina igula marzeme alabe bai. Eta danak hilziak esan bat izen ezik. Elbira. Elbiratxu. Elbiratxu Oreja. Hau zan honen maior Orejan da, haikik edo bisabuelon, anaizie. Bizezin mediku, inguru honetan, kiputxezin, itxasondotik edo torritea. Eta hori, honek egon zan, hemen eukizituen, berton eukizituen hainbeste egume. Hil, edo jaizo eta hil. Juni ziren kanpora, hil zan mediku hori, gizon hori, eta bueltau zan alargune, hilbiragaz. Eta hemen bizin zen zin, etxe horretan bizi zen zin lehenengo, eta gero bajatzen jongo zala hor dozera. Baina hau zan haren tio. Tio Kojeasko etxea. Beste bat. Zoilo Ibañez de Aldekoa. Zoilo hau jaio zen hemen, hangiz nauzi dau. Honen haike zen Joaquin Ibañez de Aldekoa, amototik etorrik eguen, eta hu, oso hangiz nauzi barri dozta. Joaquin honek diru euken, honek hau zera zen, potenta hau esan. Burdinoli, angizko burdinoli berana zen, goikerta edo bai, bekerta edo bai, hau etxi Gamboa da hau etxi hau berana zen. Hortik aparte legituen barkuk eukezan, pasajeruk eruteko, eta benetan diru emote dutzuna zen, ardauek saltzeko zera eukela. Beraz, ala esklusibie. Ardauek diru asko mote da. Hortik aparte lagunek eukezan. Lekition honek Uribarren da Paskuala Baroa, Jose Javier Uribarren, Lekitioko aberatzak zin sasoi horretan, eta honek lagunek zik. Uribarren, Abaroa eta honen danok euken, banku bat euken Burdeosen, eta gero Londresen euken beste negozio batzuk. Nabiera bat euken, eta ofizina be bai. Eta hau Zoilo, gure Zoilo, punzan Londresera, 16 urteaz. Aritzen enpresa edo. Londresen ikesi iban, ikesi biharreko hori edo, Australiara punzan, han ezeban negozio horik egin, Kuban bestakio handirik egin, eta gero punzan Filipinetara, Manilara. Eta Manilan bai, Manilan hor prospero bai. Minak eukezan, urrezko minan bat bai, eta beste mineral batzuk bai, eta barku batez be, Nabiera Aldekoa. Eta Nabiera Aldekoak, joan Filipinako islan hartin eta korreu erute ban, eta, genti erute ban, eta
eta enpresa potenti izan zen. Susmue da esklabu berute zitula, Txinatik eta Kubara. Hartu txinuk eta Kubara kainabera baten, esklabo modu. Sasoi horretan Kuban ondioko esklabu geukile zituen azendago dugu esan, eta euskaldun ezin, karo. Saltzidan lekun euskaldun lekitxarrape behu esan, eta gero beste batzu Zulueta, eta horako apellidoko batzuk horren. Izeleik honek diru hortipe izena ez. Eta hortik aparte, Valentin Berri Otxoan beatifikaziorako proba batzen bibili izan. Valentin Berri Otxoa hilben Vietnamen, Tonkinen. Eta hori bibili izan handipe, ia 6 milagro iban, eta gero milagro barrak ona zerain, eta gero azkenin Manilako alkate iben. Manilako alkate izen zen, eta Espainiako kolonizen azkenengo urtitan. Azkenengo urtitan, euskaldun egon zen, jau egon zen. De hecho, Manilako azkenengo alkate espainola mundakakoa izan. Honen alargun eta, Filipinas independiente izen zanin, hau ja hile huen edo horrentxe hilzan, alargun eta buelta hoi zinona, eta seme biok esan, bata Joaquin, duenen eki modure, eta besti Zoilo bera modure. Eta, horre pega. Eta ez dakin, emeti da gizun gana. Metik. Sevilla, lego. Ez semik, semin ondoren gudine. Zenoi, harinegit? Azkeilo. Eta hau da, azkenengo hau, ni paino beto zautuko zu asko. Francisco Plaza kortagitarte, oinizko amerikanuen. Oinizkuen, amengo xie, oinizbekuen. Anatrezen eta sozakai. Anaize horri. Anaize horri. Etxe hau bera konpondute, bera, ere dirukin konpondute. Oinizko beste etxe dana, baina ondiz jau eta modernatxu hau. Hau zen baserriak, zen oinizkue, oiniz ezautzen duzu edanok, oinizen ez da inor bizi, ezin da inor behi bizi ganera. Baserriak zen, honek egana zen, 15 urteaz edo etxetik eskapa. Egun baten, bai, ez dakigu berataz, sebe, hau bizi zen hor, eta ez dakigu sebe, baina soldautzara juteko sasoien, deitzotze soldautzara da ez da presentetar inorre. Eta hor duna ikeri deitzotze. Eta ikek dino, berak ez dakizela esebez. 15 urtea salde bala etxetik, ez dakizela esebetik aldean ez norako. Beste batek dino, jakin badakizela Kuban dagoela. Kuba orduan dioko Espainiako kolonize, eta, profugo deklaretan dabe, eta buska y captura. Ez dakigu berari buruz besterik esebe, ni behintzat ez dakit. Eta alako baten buelta egiten da. Eta bueltetan da diru pibitzelagaz. Beste da prospera guana. Eta, bueltetan da nine, eta gehiago generosu dantza, eta azten da diru emoten. Elixarako gauzak egitu, udaletxerako gauzak egingo. Udaletxerako ez dakik arrezentzako zara iduan, baina lehengo udaletxe zarrien, pleno aretuen, eguen, gurutzie, Franco erretratuen, da beste gizon bat hor. Beste gizon hori, hau da. Zozea egipini ben. Eta Elixarako gauzak egiten ditu, 1917 gaur egunin dagoen organu berak hegemoniku da. Organu hau. Koruko honezilak eta bera pagauteaz. Hau uspue, hau organu uspue. Eta gero, Elixik udalaz aparte, oinizen behin berti den gure zeban. Eta gure ban, oiniztareri, argize, ure eta kamino bat. Eta hor, ze pasotan jema? Me kontau zeuk. Baina nik, ez dakit jontau. Bueno, historiz edino, berak baldintza bat ipini bala, hausun. Eta baldintza hori izen zan, probarri danak enterrauen bizila.
proba harri danak enterrau ezkero, bidie, ure, dargiz eruteko presteuela. Eta esaten dabe, andrak, oinizko andrak, auzoko andrak, konforme, baietzin, da gizonak ezetzin. Gaur arte. Eta gero bideo honek hasi ban lehenengo Solonetik aurrera hasi ban honek bidea. Oinizerako bidea hasi ban, eta hor, ez dakigu ze paso esan, pino jauen batek edo gelditzeko esan, edo olakon bat. Eta gero iban beste bideo. Bengolara eta okamikero urtetan daen bideo, hau berakin nitu. Karo, ez zan, nahiku ez zan. Edo, ez eban prospera gauzu horre bintzet. Gaur egunen jauzu utzi da eta dana da jausten. Atzan inonek, haitxe bizi ban, hau esan duzu Ana Teresa naiz jardiz esan, Ana Teresan bigarren eskontzakua. Kontozko esate baina horrei buruz, Ana Teresa. Bai, baina bigarren eskontzaku zena. Hau, honek anaiz bat euken lehenengo eskontzaku za... Kontatu bez dezeri batata. Bai, nire zikin nire gauz asko. Gero azken nire erretirau zen hotel behitia da, berau. Eta haikepe, 80 urte hasi izan, mentxe. Txistuneko txizan antza, bai. Eta ekarri ban honaxe, haike itxi ban hemen, eta bera juntzan lekitora hotel behitia. Eta haike... Bera, 80 urte hasi izan da, bera 60 eta bigardoen kapo santure juten bazari ez tamen ondik ustu baina. Anitxeraz bizieten, karo.